Eta gaurkoan, hezkuntza proiektu baten berri eman behar dizuegu, izan ere Claudio Naranjo Fundazioko saria jaso egin du 2017 urteko eta beraz oso pozik izanen ditugu hementxe Laskurain zentroko bi psikologoak. Arratsaldeon, Renata del Coso Limosin eta Ani Turmendi Vicente. Arratsaldeon. Eta ongi etorriak Xala telebistara. Bueno, nola sentitzen zarete? Barruti kanpora proiektuarekin, zuek egindako proiektuarekin sari bat irabazi duzue, nola sentitzen zarete sari hau jaso eta gero? Oso pozik gaude eta oso motivaturik gaude baita ere gure lana jarraitzeko. Oso handi, eta zu ere ez? Bai, oso pozik eta bai, lanean jarraitu behar dugu eta ez onarpen honekin edo ezakin nola esan, bai, indar gehiagorekin eta lanean jarraitzeko gogoekin gaude. Oso handi. Zein da sari honen helburua? Zein da zehazki fundazionek ematen duen? Claudio Naranjo Fundazioak urtero sari hau eskaintzen du hezkuntza arloan dauden proiektuei laguntzeko eta batez ere proiektu sormenari buruzko edo sormena saritzeko proiektuetan proiektu barkatu, Lasai. Ez, batez ere sormena dela saritzen dena, zerbait berritzailea. Bai, berritzailea eta hori pixkat integratzen duela beste hezkuntza laguntzeko beste bide batzuk, ez? Adibidez, gure kasuan guk eskaintzen dugun edo proposatzen dugun lana zuzenduta dago irakaslei. Bai, irakaslei zuzenduta dago, baina batez ere hori ez, izan behar da hezkuntza integratu bat eta pixkat beste modu batean irakaslei eskaintzeko edo erantzunak emateko egunean gertatzen diren zailtasunei eta batez ere zailtasun emozionalak, zailtasun ikaslei laguntzeko erantzunak ematen, ez? Pixka bat, zeren batzuetan gertazten dira egoera batzuk, agian ezakigula nondik jo, eta hor zaudete psikologoak laguntza pixka bat eta babesa emateko, ez? Bai. Gure kasuan ere hezkidetza lantzeko lana eta proiektua eskaintzen dugu irakasleei, baina hezkidetza ulertuta, hezkidetza dela neska eta mutilen ezberdintasuna baino askoz gehiago, ez? Ez da bakarrik neskak edo neskek oportunitate berdinak izan behar ditugula mutilen aurrean, baizik eta zer gertatzen zaigu emakumeei emakumeak izateagatik, gizonei gizonak izateagatik, eta hortik aurrera ez nola landu edo nola landu gure ikasleen aurrean, ez? Oso, nik uste oso ongi azaldu duzula. Bestale, Fundación Claudio Naranjo, nor da Claudio Naranjo? Claudio Naranjo psikiatra txileno bat da, gizon jakintxua eta heldua. Eta, Claudio darama urte pila bat pixkat gizartean gure izateko modua, gure munduan egoteko munduan kontzientzia jartzeko, ez? Nola berak eskaintzen du oso lan pertsonal potenteak, formakuntza potente bat daukat, SAT deitzen dela, horren inguruan pixkat gure karakterra eta lantzeko, eta eneagrama ezakite erramienta potente bat da, eneagrama karakterrean inguruan lan egiteko. Eta horrekin hasi zen hasieran hori ez, lan pertsonal bat oso potentea eskaintzen munduari eta horrekin sartu zen hezkuntzan, pixkat lan pertsonal hori hezkuntzan sartzeko beharra eskaintzen, ez? Bai, ikusi zuelako. Bai.
Orduan, bueno, berak ulertu zuen irakasleak edo hezkuntza konkretuki oso tresna potentea dela mundu aldatzeko. Orduan, bueno, bai adarama urte pila bat hezkuntzaren arloan gogor lan egiten. Eta, bueno, orain ere, Espainiar estatuan komunitate asko daude hezkuntza arloan lan egiteko. Eta, bueno, hortik sortu dira sari hauek eta hortik sartu gara gu. Eta zuek izan zarete sarituak. Bai, aurten bai. Osongi, zer da barrutik kanpora proiektua? Izen horrekin zer esan nahi du, begiratu behar dugula gure barruan, kanpora eskaini behar duguna ezagutzeko? Bai, azkenean hori da, ez? Nola askotan eta guk lan egin dugula Hezkidetzaren arloan beste urte batzuetan eta konturatzen ginen nola azkenean mundu guztiak jakin badaki zer den berdintasuna, esaten genuena, ez? Mutilak eta neskak berdinak garela, bueno, ez, teorikoki asko dakigu, baina gero ikusten dugu, bueno, nola bortizkeria igotzen ari den, nola ikasleen artean, ez, bortizkeriaren arazo asko gertatzen ari diren. Beraz, guk pentsatu genuen, ez, hau ez di joan do, edo ez du funtzionatzen. Orduan, bueno, guk pentsatzen, guk psikoloak gara, terapeutak gara, orduan, pentsatu genuen nola, ez, elkartu bi lan hauek. Orduan, pentsatu genuen, bueno, berdintasuna lantzeko, azkenean ez dela kontzeptu bat, ez da materia bat, baizik eta aktitude bat da, ez, bizitzan egoteko aktitude bat da. Orduan, lehenengo begiratu beharko genuke nola niretzako edo nola inpaktatu duen nire genero eraikuntza, ez, nire bizipenak, ni neska eta ez mutila izateko, ez, ni neska izateagatik zer eragina izan duen nire bizitzan, eta bakarrik ez neska eta mutila baizik eta, ez, neska txuria, klase mediako, ez, nola sistema patriarkal batean, nola inpaktatzen duen nire, bueno, nik eraiki dudan identitatea, ez? Horrekin, gero, irakasleak eta pertsonekin lan egiten dugun pertsonak ez oso garrantzitsua da, lehenengo nire minak pixkat behintzat ezagutzea. Ez dela gutxi. Ez dela gutxi. Eta gero bestearekin lan egiteko, bueno, pixkat kontzientzia izan da ez, nik badakit zer, bueno, pixkat harremana, gero ja, ezak nola esan ez, gero horren... Nola bideratu edo. Bai, azkenean garrantzitsua da, nire landu, gero erlazioan, ez, lagundu alizateko, ez? Batez ere irakasleak, ikasleei laguntzen dute edo ezak nola esan, akonpainatzen dute. Oso momentu konkretuetan, ez? Azkenean umeak hor mundua absorbitzen ari dira, ez? Eta balore asko daude, mezu asko daude, orduan, bueno, guk ere kokatuak egon behar gara, ez? Eta hori kokatuak egotea esan nahi du bai intelektualki eta bai emozionalki, ez? Guk pentsatzen dugu aktitud bat aldatzeko beste esperientzia ezberdina izan behar dugula. Bai, eta oso esperientziala da gure lana, zer esan nahi du hau, ez dagoela teoria handirik, ez gehiena da nola bakoitzari bere bizipenei eramatea, gero bai, refleksio bat dago eta ez taldea asko laguntzen du ispilu egiteko, baina ez da hain teorikoa, uste dugu teoria asko dagoela eta hori ere txarra dela, ez, azkenean eta askotan entzuten da, ez, bai, berdintasunari buruz asko dakigu denok. Bai, baina hori ez, gure bizipenean nola inpaktatzen du.
Osea, jaiotzen garenean, gure esentzia, no? Bakoitza bere esentzia partikularra du, eta bat batean, berak esan zuen bezala, lortzen dugu gure esentzia pixka bat maitasuna lortzeko, no? Bai, ere lana da, bakoitzak bere potentziala aurkitu alizatea, eta ze azkenean bizi gara pixkat, denok mugatuak eta denok berdinak gara, kopia batzuk gara, denok, eta proposta hau da pixka bakoitzak ikusi alizateko, ostras, zein da nire potentziala. Bai, neska edo bai mutila izan da, Zein zure potentziala. Bai, eta horretarako sormena sartu behar da. Eta zer galdu dudan, emakume izateko edo izategatik. Osongi, proiektu batez ere hori irakaslei begirakoa da, beraiek landu ahal izateko. Pentsatu duzu zer eginen duzuen proiektu saritu honekin. Azken finean hori, zuen bulegoan egindako zeo zer da, baina zabaltzeko asmo ere izanen duzue. Azken finean irakaslei zuzendu badilako. Bai. Proiektu hau hasi zen 2015an, eta lehengo kurtsoa 2016an bai egon ginela Hezkuntzako Departamentutik kapen gure proiektuko modulo bat eskaini genuen, eta oso ondo atera zen, oso erantzun positiboa izan zuen. Eta gure helburua bai dela hau zabaltzea, gure intentzioa ez da inbeste Laskurenetik ateratzea, nork daki azkenean nondik aterako den, baizik eta gure nahia ere da instituzio edo eskola publiko eta kontzertatuetatik ateratzea, pixkat aukera emateko irakasle guztiei lan hau ezagutzera, Orduan, aber nondik ateratzen dugun. Ere lan egin dugu unibertsitate publikoan, egin genuen, pixkat moldatu genuen modulo bat, gure proiektuko modulo bat, pixka bat ere zabaltzeko zuek egiten duzuen. Bai. Asko sinesten dugu gure lanean, importantzia handia ematen diogu, eta gure nahia hau zabaltzea dela uste dugu. Zuek Laskuren zentran egiten duzuen lan horretatik uste duzu hezkuntza aldatzea lortu daitekela, eta hezkuntza aldatuz mundu aldatzea. Pentsatu nahi horrekin ere egingo zen dutela proiektu hau, ez? Bai. Batez ere, guk gure punto de partida edo izan zen sentitzen dugula, eta badakigu giza eta krisialdi bat dago, eta humanitarioa. Gero eta individualagoak gara, eta hor sentitzen genuen oso Hutsune handi bat, daukagula. Eta ondoetza bat, edo, bai. Eta, pentsatu genuen hezkuntzan sartzerakoan oso tresna potentea dela, mundua aldatzeko nahia bat izan dizela, ez? Baina mundua aldatzeko guk uste dugu ez dela, ez? Hezkuntza oso puntu potentea, indartsua da, ez? Pixkat gauza ezberdinak edo balore ezberdinak sartzeko, baina, mundu aldatzeko, mundua oso enpresa handia da, eta horretarako gizarte guztiak puntu berdin batetara joan behar gara, eta, hauei dira, como granitos de arena, pixkat helburua dela kontzientzia jartzea, nola bizitzen ari garen, nola denboraldiak, nola bizi gara atoa pastilla, pixkat kontzientzia hartzeko, arrakasta eta horrez aparte ere sentimendua daudela, erlazio askotan, zer gertatzen zaigun kontzientzia jartzea gure ustetan mundu aldatzeko
ere pixkat kontziente izan behar gara, ez? Eta lehen esaten genuna, ez? Kontziente izan behar gara nola bizi garen eta zer kargatzen dugun gure bizitzan, ez? Eta orduan, guk uste dugu lan honekin bai granito bat jartzen dugula hobetzeko, mundu ero hau. Baina, ez dugu hartuko guk mundu aldatzearen erresponsabilitatea, ez? Baizik eta, guk bihotzez eskaintzen dugu lan hau dela guk dakiguna, ez? Edo dela gure profesioa edo gure ogibidea. Eta horrekin guk, ez dakit nola esaten denez, jartzen gara al servizio, ez? Baina, mundu aldatzeko gauza asko aldatu behar dira. Adibidez, aipatu dituzue emozioak eta agian faktore asko daudela, ez? Gu garen bezala izateko, adibidez, ekonomia aztertu duzue arlo bezala badakigu sekulako eragina duela gure gizartean, ez? Geroz eta gehiago, ez? Kapitalismoak. Adibidez, aztertu duzu horrek zenolako eragina sortzen duen guregan? Ekonomiak ez aipa individualismo hori, ez? Oso lotua dagoena kapitalismoarekin, adibidez, geroz eta gehiago. Gero gizartean, ez? Leku desberdinetan, adibidez, badakigu hirietan, normalean individualismo hori gehiago areagotzen dela. Herrietan agian ez hainbeste, ez? Hori aztertu duzu pixka? Guk, sartzen gara, azkenean guk, ikusten duguna da sistema patriarkal honetan, ez? Nun, ez dakit gizonak legea jartzen dituzten, baina bai ez mentalitate maskulino bat dela, ez? Eta gure lana edo gure helburua da hori nola esaten da, como poner en duda edo zalantzan jartzea, ez? Porque ezin dugu hitz egin sistema patriarkal batetaz eta alde batera utzi sistema kapitalista, ez? Azkenean eskutik datozte eta, gauza bera dira. Orduan, beste bide batetik, baina noski baietz lantzen dugula sistema kapitalista hau nora eramaten ari gaituen eta ze prezio ordaintzen ari gara, ez? Bai individualki edo bai pertsonalki, bai kolektiboki. Hori bai kriston utxune humano edo usten ari duela, bai hori herri dakagu. Oso, zorionak bikote, mi eskertxala telebistan izatagatik eta ongi izan proiektuanekin arrakasta handia izaten duen. Mi esker eta eskerrik asko zuei gonbidatagatik.